Hola, zuek, ze moduz? Bueno, inok ez dozta eman ideiak, hau dekoratzeko. Orduan, hemen jarri behar zen ditut, loratxo honek eta nire izpilua beti dagoela hor, baina, bueno, beste angulo bat hartu dut. Gaur, tituluan ikusiko zenioten moduan, heldu jat, pakete hau, Japon shopekua, etxoan iguala honen zain, osea, noiago guztia, pakete honen zain. Eta esan heltzen, baina, hemen dago, zuekin zabaldukot, eta proba guingo, orduan izango da, unboxing eta janarixo probatzen nola. Gauza batzuk, gauza bat ez da niretako maiendako da, maien ere lehenbuzina txikisa da. Ikusi zabala aurreko bidizua janari orientala probatzen eta guztu jakon botella bat, edari bat. Gauzitak. Hola ikusten da. A ber, hau da. Fortune cookie. Nik hau usteot eskatu, baina bueno. Eman indozte. Eta ez dut hau naskaikin behar. Plastikito hau. Me encanta, erorako. A ber. Supiu hau usar ez dakit mundik hasi, eske que locura. A ver, hau, Choco Pie, Premium Quality. Pues muy bien, Choco Pie, Premium Quality. Rocky Caramel, Fuel for Big Adventures. Rocky. Pega winda. Reese's White Tree, Peanut Butter, ez dakize, in white cream. Enrobet, ez dakitze da, nori, supongo izango dara batuta. This is la pinta que tiene. Lehenengo nagan bataratzen gauze txikitsuak. Pastel de piña and bubble tea milk. Bubble milk tea. Beitu. Hola. Dago superbiteta. Ez antzungo baina, bueno. Hau hartu neban, ze oen dago supermodan eratia bubble tea. Eta nik inoiz dut probau, teia pila bat gustatzegat, baina inoiz dut probau bubble tea. Orduan, ikusteko zelakoa dan. Eta Bilbon badago, uste dut, eta Gasteizen igual be, así que norbaitek nahi badago etorri nirekin probatzera metxe, idazteko komentarixotan edo bialtzeko nire WhatsAppa. Reese's, da, lehenko berdina, baina txokolate beltza. Ose da. Jaga txoko. ASMR. Ai, ostra, que visto hau. Shrimp flavored chips. De tipo pan de gamba. Gero, hauetarakot. Candy can. Ai, super politxa la botella. Candy can. Correcto, handixa da, ematen dau. Mitiko monsterran botellak. Pues, holakua. Gero hartu dut hau. Kimchi shin. Ramen coreanos con kimchi. Ez dakitzean kimchi, baina, bueno, nik hau hartu neban. Hartu neban hau, errezo bezalako urberua botatzi eta jo bakarrik itxea ez nebalako nahi zukaldau. Gero, zintxanen gaietak. Baina, timo bada, oza, kajia erdi gutzik edator. A ber, sorpresa, dana moduan. Eta hau da, maili erosi jatena. Hau hartu nuen aurkoan urdina, eta urdina zegoan ez balarroz hartu dut. Da bolitiak inbiozu nola, boli ez hartzen eta geratzen da hemen, eta gaz eitzen dau. Bueno, zuek, ezer probatzen hasi aurretik daukatemen baso bete hor, zeu zeiz bajatu gustatzen, ez geratzeko zapore txarrorekin hauan, porque izaten dira askerosuak. A ber, hasiko ga, a ber, lehenengo galletiak, de la fortuna, galleta de la fortuna, 6 gramos. Olako gauzek kriston ilusinio etxen duzte, friki bat naiz. Ai! Zati bat. Hona dago. Zuek ez dut ulertzen. Bai. A promising time with overdue recommendations. Zer da hori, a ber, idiomaz kerida nik hau ez dut ulertzen, norbaiteko alin badaki.
Gero bai dago beste hizkuntza batzutan, baina ez dut ulertzen. Zimaz, euskeraz bai jarri, eske, anistasuna, hombrilla. Bueno, galleta hau egona dago. Claro, probatzen jarraitu behau. A ber, Risi zurixa proba daukot. Risi markia nik inoz dut probau badakit Euskal Herrixan bebai badagoela, baina nik sekulatu probau. Hola, kristo mazakotia da. Beitu olako etxia da. The cookie. Kristona da. Baina bajón. Sin más, barruan dana dauka pinut bater, osea, krema de kakahuete dauka dana. Papeltza berdina izango da. Así que ez dakit merezia ben probatzea. Pero bueno, ya, por las dudas, zabalun biot. Itxamos noiz baitzen olako eskariren bat jakin. Hemen atzian jartzen dutuela ze dan eta ze ingredientea duzkan eta hori dana. Evidentemente, berdina da, baina bueno. Geixo gustau jat txokolate beltzak zurixak baino. Beltza da superrinpalago, osea, zurixa da superrinpalago zua. Urtragotxo bat hidratau. Eta zuen landariego hidratau, Geixo egibez, ze kuarentenan, nik botatzen notan egunero ura, nukoan kaktus bat, eta egunero ura, jo que se, tio, nik kaktusei, bueno, inoiz ez dugu kaktus bat, ze beti ez letxe jaten, eta beti ez bete, bai, hili jaten ze, botatzen notan kiluak, bueno, kiluak ez litruak. A ber, hau, txokopai. Txokopai banana. Platano ez bajatzu gustatzen, ba, ez erosi. Da, tipo alfajore bat. Alfajor, nire klaseko sol, bueno, bizi da, sopelan, ba, bere amak dauka pastelerixa bat. Ze honak? A ber, proba bengo. Dauka kreston platan usaina, eta bizkotxo hau da, behitu biguna, da barruan dauka, tipo marshmallow. Ba, ez dago txarra, baina ez da zerosiko nebana, en plan, bua mea mogollon. Igual, bihar bai, baina gaur ez. Rocky. Proba huengo, hause da, galleta Fox, chocolate y tofe. Ya está, ni petatzen eban dana produktu japonesak ziela, baina ez. Gauza, oza, beste herri batzutako produktu bako bai dauzke. Ui ba. Zema txokolate. Da, tal que así, produktua. Hau dago superrona, hau da mitiko Twix. Ba, berdeina. Eta beste marka bat. Hype geixen sortu bastan gauzia. Que emozion. Mila jatau. Que zuek. Super piba izan dauzka. Ya está. ¿Y? Ah, bueno, hau zan. Vale, nesan dut, jaken dudot. Bueno, la pinta, pixkat dudoso. Bonji da, pixkat behitu. Hori ezin zan tragau. Babolti pina. Erdibideko zehose, hau, irudixan ikusten dana gaitxik. Dia patatak txokolatiarekin. Hemen, patatas fritas cubiertas de crema de choco con leche. Choco. Bourbon jartzen dago hemen, ez da dukiko alkohola, no? Markia izango da. Dauka pinte txarra, bueno, a ber, bai dauka pinte txarra. Baina, hau, honeko gorarazten dut, nik bentsat txikitan janda dauzkat palomitak txokolatiakin. Rarua da, baina hona dare. A ber. Aprobamos. Honena, bai aldut eukimonua, igual hola egun random baten. Ai, ama, me apetece mogollon. Bueno, edari pixkat, zura eratiana, jaspertu nahi zabalduko gau.
Cotton candies, que pentsatzen gaz botella superpolitxa. Jartzen dago gainera, don't eat it, drink it. Osea, ez izu jan, era izu. Behitu zelako falso bedien eta zelako marketinga, Zero sugar. No te creo yo ni un pelo. Ui, zeu zein rarua, inoiz ez dut usain duelako ezer. Gominola bat izaporia dauka. 100%. Ez dakit zein dan, baina gominola bada. Sin más. Pentsatzen eban gehiago guztoko jatela, ez dago inona. Kreston jaipea, panada, baina bueno. Erangarrixa da, ona dago. Baina pentsatzen eban egongo esala, en plan, hau, en plan, holakua urdina proba hone emana, pues, tipola pentsatzen eban guztoko jatela. A ber, txe proba hauko, gaietak edo honek. Bueno, gaietak ezkenen gorako, badaketela jendiak nire bala ikusi berbizitzarri aldian, holako etxia dian. Behitu, que magikos, open here. Ez balin bak izun nundi zabaldu, igual pentsatzeo zuen hemen zabaltzen dala. Ez no sé. De pintuki. Da, pan de gama baina potolu haua. Superona dago, Aprobamos. Recomendadísimo, Negozue erosi. A ver, hor pixkat. Venga, amiguis. A ver. Ikusten duzu, behitu, hau da berez, hola, osea, irudisa eta hau da modu realistiko bat egin da. Eta hauka pixkat pinta etxarra. No sé. Nera nahiak honek probauta dauzka. Eta uste dut nik be probauta dauzkatela, baina nahiz akordatzen. Eta uste. Hola. Etortzen da. Timada hau. Eta, eruditxo gutzik dagoela, holako kajote baten. Egisa da daukala, hau, lehen gauza galduko. Galdera bat, zuek huevo kinder eta olakoak jate zinutenian edo helauak oparixa zukena, ez hitzu zinuten lehenengo, oparixa zabalduta gero jan, edo jan eta gero oparixa. Nik beti oparixa zabaldu eta ja, helaua gustatzen majaten eban, edo ez. A ver. Ze daukan hemen zintxanek. Ala! Beitu. Himaguari eta nebadokin. Ai ama, nik napoi beti detzegat bola de nieve. Ez que zurixa eta iepi badauka. Emeratzean kontatzen dozku zehose. Baina, evidentemente ez dakitzea. Venga. Dana gura izek izagaldu biot, porque zetako ibili hemen honekin burruketan. ¡Qué bajón! ¡Qué bajón! Zuek hau edala benetako bajoia. Osea, ze da mierda hau. Ze da hau, osea, bota bietona, en plan modo una experiencia, igual hola geixo gustatzen gat. Lan nire buruen gainetzen, ez da betetzen, ez da kaja laurden. Ez dago bape hona, nago begiratzen hemen etiketan zedan. Galletas, snack, chocobi sin chan. Redes, azúcar, aceite de palma. Bueno, si me has malísimo. Hola, zuek. Dia behatzerako ez gutxi eta ja gozia daukat eta faldun biot. Bueno, ez bizurrastuka gozeik, baina faldun bia da. Hau baldu dut, irakurri dut, eta bota bia da. Bueno, hau da pintia dauka, no? Bota bia jako ketxarro hau. Eta ura, marrar arte, se supone marra badagola, eta tapau 3 minutu eta gero jan. Así que hori ningot, eta rakutzeko zuet, pinta finala. No me motiva entre 0 y nada, baina bueno. Hola zuek, bueno, etxoko terrazen nago, ikustu zuen moduan, bueno, hemen ez dira ikusten lorak, baina mogoion da ere. Ematen dago oian bat, ez dakitzeu zentungo da, porque peian jendia dago, baina bueno. Hemen daukat ja el kimchi este,
Nudelsak pintia da hau. Zaket ikusiko da. Bueno, pixkat landariak dutxo ditut. Ai ama, lakeli hau. Bueno, ez dauka oso itxura ona, usaina ona dauka, baina bueno. Eta dauka gauzaita honek, que no me transmiten ninguna confianza, porque ez da gitzedan. Baina bueno, probabengo ditut zuen gaitxik, Corazones. A ver. Honak edari, ai ama, pikau bitxen dago, eta daukat espanak mitiko gazten danean, zebase pikatzen bastante. Baula. Baina, bueno, honak dare, Ez neban espero, baina ona dare. Ganiko ditut, bestela, beste alternatiba bat neukan, txala etxian zenen albondigak jatia, eta punto. Baina, bueno, gustauen jaten ez, hori jangot. Eta, bueno, melagakot biditxua, eskerrik asko ikustiarren, beste behin, espero dut gustau izana, niri janarexa gustau ez jaten moduan ez behintzat. Osa, espero datela, sin más, zuei biditxua gustatzia, eta komentatzia, berzen nahi dozuen ikustia kanal honetan, igual nire ustez gauza batzuk dare super guai, eta zuei, pues, sin más, jatu gustatzen edo. Así que hori, jarraitu nire sare sozialetan, hemen dauzkazuela. Eta bestela deskripzioan bebai, lasei egon. Eta lagakotzu betela bebai, Japoixopeko linka deskripzioan, bale? Eskerrik asko, urrengora arte!